irismaiko tot! Mendaroko Juanita Antenioa erretiroa hartu behar du. 16 urtekin hasi zen ikastolan eta 73kin jubilatuko da. Olot, jubilatu bai, erretiratu ez. Aizu zenbat urte, zenbat abentura, maitasuna. Aizu, Juanita, guk ere maite zen dugu! Zoragarria, jatorra, azkarra, maitagarria. Bai. Zabela maitxo, Juani. Zuretzako oso garrantzitsua dira hiru laguntxo gauzatxo badak ezberdina. Eran un novio horre, etorri horretxalo batean. Etapa berri horretan, Juani, zer gaua, oroitzapen txiki bat eukitzea baino, zure bizitza guztixa argazkixenan, maitxasetxu jende guztiak partez. Argazki batzuk dira, baina argazki hauek bideo bat enpresatu ditugu gaitza ere, eta gonbidatzen zaituztegu danoi, ganoski izturi ere, errepaso bat ingo dugu, bere bizitza, bere historian, gure historian, eskolan historian, eta gozen dago disfrutatzea, haurtxe ikusten. Motxarte! Herri bateko historia ez da ezer ezetik ateratzen. Beti daude arrazoiak, pertsonak, hau aurrera ateratzen laguntzen dutenak. Urte asko pasa dira. Eta Mendaroko herriak aurrera egin du, oztopoak oztopo. Ikastola izan da, honen oinarri. Haurrak dira, herri bati indarra eta bizitza ematen diotenak. Eta nola ezpa, haur hoien bidaideak dira herria hazten laguntzen dutenak. Orain 50 urte Formakuntza euskeraz hasi hezkuntza Euskeraz nahi gendulako Funtsa umetxoen formakuntza Aixuxen euskara baita Gorputza gure herriaren funtsa Euskara baita bihotza Bultza eta herria gorputza Gure arbel iskinatik Utsa hemen tirata ambultza Hainbat urtetako lana Hizkuntza ez da gertatu aigusa Oraindik ere Mendaron Laguntza bizirik dago hizkuntza
eta zinez eskertzen dut, ikasle denen laguntza. Gu izan ginean ikastolako lehenengo ikasleak, bintzat Andereño Juanitakin egon ginean lehenengo ikasleak. Neri etxian beti esaten die, Garbine Zabala eta Bixok izan ginela ikastolan sartzen lehenak. Eta, hemen monjen eskolia zauan ate beltza, ate beltz horretatik sartzen eta hortxe egon zan, lehenengo gelia ikastolakoa, eta, horra etortze ginean gu. Eta egisa esan, txikitako recuerdo edo oroitzapen asko gela horretakoak dauzkatez, eta nola ez, Andereño Juanitanak, seguretzako Andereño Juanita esan, Andereño Juani deitze jako, baina nik beti Andereño Juanita ditxu izan diot. Eta gela barruan egisa esan, orduantxen ikastola hasi berrixa, justuko gauza zauden, eta mairik eta aurkirik eta etzauan, eta lurrian eotek ginean jarritxa, olako okumen esko edo apala batzuk belaun gainean ipinitxa, eta hortxe hasi ginen gu marraskixak itxen, eta idazten, eta aulkixa bakarra zauan zila bat, eta neotesan Andereñoa jarritxa. Eta akordatzen naiz, olako puntosko jertze berde bat sakala, abrigo moduko bat, luze-luzia, eta bere irudixa hori etortzen eta zila aretan jarritxa, abrigo berdearekin. Pentsatu zuten gure herrian, ikastola behar zela, deno dakigu hori lortzeko, gogor saiatu zinela. Euskera eta herrian alde, beti aritu zarela, zu herriaren alabazera, zintzoa eta fidela. Eta herrian zurekin beti, zorretan egongo dela. Eta herria zurekin beti, zorretan egongo dela. Juanita, akordatzen zean benean ginean, bani pila bat akordatzen naiz. Eta gainera daukar kriston oroitzapen oso onak. Akordatzen naiz asko, itinkain liburuakin, hasi ginala irakurtzen, baitxa ere akordatzen naiz zintxa txuri bat kasetian sartzen zenula, eta horregote ginen arratzaldetan musikakin dantzan, pantxika, kapitan pilotu, eta geixen bat akordatzen naizen nazan Zorrixen garaixan. Zorrixen garaixan jartzen ginean danok ziletan eserita, eta mai gainean hola, dintzen ginean danok, eta horrego botatzen zen igula espraixa hilea. Eta oso ondo pasatu non. Egisa esan, kriston oroitzapen ona. Gaztetan hasi zenuen pasio zen lanbidea, ikastolarik etzen garaian hasia jarri izatea. Ziurren ikan etzen izango erreza zure bidea, zure meritu handia izan da gaurko ikastola lortzea. Ni nintzen Juanin ikaslia 5 urte nitxunian. Juanikin ibilintzan jani, hankia furtuna bala. Eta justo, igeltze ipinitzaten egunean, ospitxalea jo nintzen, eta kasualidadia egun horretan tokatzen zitzatela arduradun esatea. Eta, drama batekin egun horretan esin nintzen joan arduradun esatea. Arduradan tokatzen zitzako gunean izatezan, jutean ja super elegante jantzia klasea, sentze ginean, beste irakasle bat ezela, eta hori da nik gogoan dakatena Andereño Juanekin ibilintzan nian. Magikoa izateko ezinbestekoak diren 5 ezaugarriak. Jolasa, ondo pasatzeko zure kasa. Umorea, irrifarrak ematen duen adorea. Ausarta, salto egiteko beldur falta. Nostalgia, atzetik aurrerako historia jostaria. Irudimena, bidaia magikoak egiteko proposamena. Mendaroko ikastolan, hasi zinen ameslari, ume txikien eredu, euren hezkuntzan gidari, Andereño gazte fina, Euskal Ipuin kontalari,
umei erakutsiaz, mila mundu zoragarri, orain erretiroa da, guzti horren oroigarri, zaila izango den arren, gaur eustean egarrari, etxean ere izan zara, amets guztien zaindari, milaka musu potolo, gehien maite dugunari. Aurtengo ikasturtea, da niretzako azkena, nik ere mereziko dut, bakea eta atxedena, ikastola honio paz, etorkizunik onena. Ama, badakizu hain zenbat denbora edukiko dezun olako gauzetaz gozatzeko, patxo potolo bat. Musu bat, mama. Musu bat, mama. Kaixo, Juani. Bueno, iritsi zaizu, etapa berri honi hasiera emateko ordua. Hainbeste urtetan elkarrekin egon gea, Mendaron, eta nik hemen, ondiokan jarraitzu behar dut beste urte batzuetan. Ia zu bezain indartsu eta gazte iristen naizen ni ere. Mundiala zea. Eskerrik asko. Apa, Juani. Bueno, Juani, musu bat, gu bixon partez, mundiala zea eta espero dugu eukitzea jubilazio zoragarri bat. Juani, hemen gaude Lasaldeko familizia, jakin daizula asko estimatzen zaitzugula eta sorterik onena opa dizugula zure hurrengo etapa berri izan. Mila esker eta gaitik ikastolak. Oso ondo pasau dugu. Kaixo, Juani, eskerrik asko nire andereño izatagatik oso ona izan zinen. Orain disfrutatu jubilazioaz eta ondo pasa. Kaixo, andereño Juanita, Igor Orrio naiz, zure ikasle izan nintzen oindala 34 bat urte, oso oroitzapen politxa dazkat, gari hartatik, eskerrik asko erakutsitako guztiagatik, eta musu handi bat, ondo segi, agur. Eskerrak ematean nahi dizut, andereño Juanita, ni urtekin ingresaututa egon nitzanian ospitalian, 21 egun akordatzen naizela, etorri zinala bizita eta bihotz-bihotzez agradezitze dizu, eta eskertu bainik eta bai nere gurasuak ere, detaile politxo horregaitzi. Zu, eman musu, begiak tximistaz betetan augazu. Zu, eman musu, sabeleko trumoio txabiru dizu. Zu, eman musu, begiak tximistaz betetan augazu. Zu, eman musu, sabeleko trumoio txabiru dizu.
Zuek ikustean beste jende, sorpresa hau, no, unkitxuta, baina batera ez dakit nola eskerrak eman. Zue da noi, zazkenian nire bilbidea hain izan da ederra, eta gero ikusten ez, hainbeste jende, badakik gauza, ez ditzutan onduin, beti ezin dana onduin, baina eskertzen zaitxuet guraso, etxeko, denok, ez dakit nola eskerrak eman, musuak danoi eman guzuen. Denokak. Eta nik ibilbidea horrela jarraitzuren, zuek ere lagundu diazulako. Eta nerekin lan egin dezuen guztioi ere, zehor sentitxu naiz, ondo sentitxu naiz, gehienetan beti egoten da, baina hori bizitza da, eta danoi eskerra besarka da, fotologa danontza eta musu ondi. Bueno,